Zumarragako Arcelorri zein Euskadiko industria osoari kaltea baino ez dio ekarri Espainiako energiaren erreformak Eusko Jaurlaritzaren arabera. Oso kaltegarria da guk lehiakortasuna galtzen dugulako eta galtzen dugu geure koste energetikoak altuegiak dielako. Lehiakide zuzenak diren Frantzia eta Alemanian esaterako merkeagoa da energia Euskadin baino, estatuko gainontzeko lurraldeetan ere bai. Hemen historikoki Euskadin diskriminazio bat egon da, geure enpresak peajeak diela eta estatuko beste enpresak baino gehiago ordaintzen zuten. Energiaren erreformarekin gainera argindarraren faktura oraindik garestiagoa da euskal enpresak gehienentzat. Kalkulu batzuen arabera, 100 milioiko gainkostua dakar. Hori zuzentzeko, iazko abenduan, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Popularrak tarifak merketzea adostu zuten, euskal industriak 50 milioi euro aurreztu zitzan. Horren trukean, jeltzaleek ez zuten energiaren erreformaren aurka bozkatu kongresuan. Kontra bozka beharrean abstenitu ginen, ez genuen bozka kontra, baina orain falta dana da Alderdi Popularraren aldetik borondate politikoa, neurri hauek indarrean jartzeko. Bere hitza bete dezala eskatu diote Alderdi Popularrari.